Euskal Herriko kroslaririk onena da Iban Fernandez Gaztizarra. Ez du alperrik jantzi azken laburteetan erreskadan Euskadiko txapela. Bere garaipenek baino son handiagoa izan du ordea iragan abenduan burlatako krosean Abel Muteirekin izan zuen jarrerak. Y él a falta de unos 30 metros pa meta más o menos se para, saluda al público y el mugara iristeko 30 metroren faltan gelditu eta jendea agurtzen hasi zen. Jendeak oihu egiten zion aurrera jarraiz ezan, baina berak ez zuen ulertzen. Seguiría para adelante, pero claro, él no sabía. Nik atzetik iritsi eta bultza egin nion el mugara arte. Así le lleva hasta meta empujándole. No tuve la oportunidad de hablar porque ezin izan nuen berarekin hitz egin. Ez gaztelaniaz, ez ingelesez, ez baita moldatzen. Besarkada batekin itxi genuen auzia. Garaipena besterik saritzen ez duen gizarte honetan Ibanen gizalea ez da oharkabean pasa. Jende askoren zoriona jaso du Gasteiztarrak. Me salió del corazón y mira, al final me bihotzari kasu egin nio. Irabazi izan mandu, beste garaipen bat gehiago izango litzateke. El gesto que tuve. Hartutako erabakiak mesede egin dit. Lagun artean adarra jotzen didate. Kontuak izan duen oihartzuna dela eta. Eta repercusionek ez da teniendo. Martin Fiz atleta veteranoa da Ibanen entrenatzailea. Fizen esanetan berak ez luke garaipenik oparituko. Sí, Martin ya lo ha dicho claro que bai, Martinek zapatilak jantzitakoan irabaztea du helburu. Zapatillas es para ganar y esta bere jarrera ere ulertzen dut. 2012 urte ona izan zen Iban Fernandezentzat. Amaitu ere irabaziz egin zuen Gasteizko San Silvestrean. Iragan igandean Elgoibarko krosean ere maila bikaina eman zuen 8. postua eskuratuta. Creo que he hecho una buena carrera, he estado cerca de los... Uste dut lasterketa ona egin dudala. Afrikarretatik eta Espainiar onenetatik gertu. 27 lasarten izatea espero dut. Ondoren, ea taldekako Europako kopan txapela berresten dugun. Beste maratoi herri bat egiteare helburu nagusienetakoa da, eta baita Espainiako eta munduko kros txapelketak ere. Iban Fernandez, kiroltasunaren adibide ederra, Bejondeiola. Laguna zakezu.